Orain dela gutxi auzokide batek esan zigun sareetan gure proposamenak interesgarria zirela, baina aldi berean ere galdetzen zigun nondik aterako genukeen horiek gauzatzeko behar beste dirua. Egia da udal finantzazioa arazo larria dela, baina aldi berean gure esku dagoena bai egin daitekela, dagoen dirua ziurtziaz eta erantzukizunaz kudeatzea besteak beste. Adibide gisa, udaletxeak orain dela gutxi aspalditik kontraturik gabe garbiketa lanak egin zituen enpresa bati ordaindu behar izan dion 1,2 milioiko faktura interes eta gain kostuekin. Orain badakigu, beste garbiketa enpresa bati ere beste faktura bat zor zaiola. Kasu honetan, koalizio udal gobernuak kanpoko auditoria bat kontratatu eta ordaindu behar izan du zorraren kopurua zedarritzeko. 900.000 euro inguru. Orain faktura honen ordainketaren tramitea luzatzen ari da gobernu honek giza baliabide politika traketsagatik, eta enpresa horrek helarazi digu bere pazientzia agortzea dagoela eta aurrekoak egin zuten bezala baitegitara eramateko mehatxua ere egin du. Horrela balitz berriro gain kostuak egongo lirateke. Ikus dezakezuenez, adibide hauek agerian uzten dute diru publikoa eraginkortasunez kudeatzea funtsezkoa dela eta lehen eta oraingo udal gobernuek honetan kale egin eta zoritxarrez egiten jarraitzen dutela.